Kaixo, Nika. Egunon. Zerbuz. Ondo. Oraintxe txapelketa bukatu berri eta oso pozik, urteari oso hasiera polita eman diotelako. Ondo juna txapelketa. Bai. Bildur pixkat banakan, hasi aurretikan, txapelduna nitzalako momentu arte eta berriz ere demostratzia, ez? Txapeldun izaten jarraitzen detela, baina bueno, nahiko ondo gestionatu ditugu nerbiluak eta suerte honez, txapela berriz ere burura. Zer oso pozgabia da alako berri bat eukitzea, Alaxe da, bai, alaxe da. Baina, horren bostean zaude, mundu honetan ikusi zakeu, baina nola egon ezinen mundu honetan. Bueno, ni naiz pelotari bat edo erremontista bat, txikitatikan ja beti erremontezalea izan dudana. Nire aita izan duzan Barrenetxea lehengoa, eta egon duzan 13 urte profesional mailan, gutxi gora bera 1980 batetik 1984 arte jokatu zuen gutxi gora bera. Eta gero nire bi lehengusu izan duzian Barrenetxea 2. eta 3. Aitor eta Iñaki. Eta, bueno, nik ja lehengo argazkia erremontez batekin, dakat 6 hilabetekin. Orduan txikitatikan erremontia eukietetxian eta beti nahi izan dut erremontista. Eta suerte honez, lan asko egin ondoren, 19 urtekin lortu nun profesional mailetan pasatzea. Edo esan, baina opari bat akarekin ikusten duzuela. Erremontea da, eta hauez ikusten duten lehenengo handia, Oso herramienta pisutxua da, ia kilo bat pixatzen du, xeistoak, eta kasu honetan hau atzelari baten zesta da. Orduan dagoen handiena, dagoen zestarik handiena. Eta, bueno, hau ja erabilia dago, profesional batek erabili zuen, eta jarraian oain berriz ere txukundu, eta zuretzako detaile bezala hemen ekarri nahi genuen. Berenda, postu izan zen, privilegiatua sentitu nahiz, eta, bueno, zure astapenak esan dezakegu familiak datozela. Bai, alaxe da. Eta suerte handia eukiet, zergatikan beti ni baino lehenago familiar batek erremontea eta horren ondo ezagutzeak gero niri ere irakaskuntzan asko lagundu dit. Beti eukietelako haien babesa eta laguntza. Klaro, zuetzetzeko kustos irakasleak izango ziren familia izateaz gain, Alaxe da, batez ere aita. Bueno, beak esateu jokatzen etzala oso ona, edo beak esateu maila altuko pelotaria ere etzala, baina beti eukidu kapazitatea handia kontuatzeko zeintzuk dian erremontean fundamentuak, eta zeintzu nola landu beharko litzateken erremontista hon bat. Eta, bueno, nik aldeten guztian kaso indiot, eta eskerrak nik uste azkenean garaipen horiek ere hortik datoz zela. Indika, noiz izan zen frontoi bat zapaldu zenun lehenengo bat. Nik esango nuke izango litzatekela guk baserri ingurun bizigea o Hernanin bizigea, baina nola bate jaio ginean Hernanetik aparte dagoen baserri batean, eta han bertan garaje bat zana hasiera batean aitak pilotaleku bihurtu zuen, pilotaleku improvisatu. Eta nik esango nukean izango ziala nire lehengo pelotazuak eta lehengo momentuak erremonteakin. Aizuke, bagoinetxea pilotalekuak. Pilotaleku propioa. Oie, lozeiak edu eukitzen. Ez, hori da. Suertea dakat aspektu hortan, baina egila da oso txikila dela, oso txikila da. Da logela bat izango balitzateke bezala. Erresa ezan da profesional mailetara iristea. Nik ez
Nuke esango errez iritsi naizen ikan profesional izatea. 15 urtekin hasiko nintzen lehenengo aldiz erremontean jokatzen, erraminta oso pisutsua dalako, orduan ezin da oso goiz hasi. Eta nik debutatu nuen 18 urte, justo 19 initxun momentuan. Orduan 4 urte eskaini behar izan izkion, egunero entrenatuz eta saiakera handia. Eta, bueno, beste batzuk ez dute lortzen, baina hala ere nik ez nuen eduki inoiz sensazioa errez debutatu nuenek. Gero egia da pixkanaka profesional mailan ere, goraka egiteko aukera izan detela, eta, bueno, igual hori bai etor izan da azkarragoa. Gogoratzea zuge debutan. Bai. Partida izan duzan, Oñatz Zubiri, Urrutia, Barrenetxea. Urrutia bigarrena Barrenetxea eta galdu genuen 35 eta 30. Galarretan. 2009ko abenduaren 19an. Bai goaz, ala. Ondo batzen diz, bai. Baina galageta guen, esan dezakegu galageta dala, euen muntistentzako leku Bai, templua. mitiko bat. Bai, alaxe da. Pixkate beste referentzi bat erabiltzea aldera da teniseko Roland Garros balitzateke bezala, ez? Nola baite hor jokatu dute erremontista historiko guzti horiek. Edo pilota baitak, esku pilota egibabeko. Berdina da. Beti danek ezautuko dugu astelena historiaren parte dalako. Eta nik uste erremontia eta galarreta guztiz lotuta daudela, eta nik uste danek nahi deula txapela galarretan atea. Gainera, etxe ondoan ez dela, hori bezala Tolosakoa dala, eta galarreta doala, eskezu enenikoa zea. Bai, asko laguntzen du herrian bertan eukitzea frontoiak eta pilotalekuak entrenamentuetan juteko, eta gero gainea banetzako galarreta goendikan ere bereziagoa da, herriko zeozer, Hernaniko herriaren zeozer bezala baita identifikatzen detelako. Lagun pia bat eukiko zen ditun publiko bezala, ez? Bai. Azkenian familia guztian ere Hernaniarra da, eta larunbatontako finalean familiar guztiak ere gerturatu zian, eta oso politia da final bat bizitzia, eta bai irabaztezunean eta galtzen dezunean ere bai, zergatikan final ugari galdutakoa naiz ere, eta horietan ere asko disfrutatuet, batez ere gertukoak emate jaten babesagatik. Disfrutatu daiteke final galdu baten. Bai. Eta nik gainea esango nizuke, larunbateko finalan ondoren, gehiago disfrutatu izan detela galdutako finalen batzutan, larunbatean disfrutatu nuna baino. Buah, egedu gona, osea, ukituta dena, esan duzunako, eske, ala behagenu, nezetakatu, gozatu da diteke. Bai. Nik askotan komentatu izan duet, nire lankidekin, Urrizarekin ere, eta batzutan 40 eta 38 galdu, eta askoz ere kontentuago egin deten lanagatik, eta nolako partida izan den, eta ze betia izan den partida, galdu arren, norbete galdu behar du, eta galdu da, baina ikuskizun oso ona emanez, eta batez ere zukiten dakizuna ondo adierazita. Eta ez baldin badirazi, ez da irabazten. Beste batzutan irabaztezu 40 eta 25, baina aurkariak ez du ondo jokatu, zuk ere ez du ondo jokatu, eta azkenean, 40 eta 25, baina nik disfrutatzeko jokatzen. Eta bilatu behar eta hor parekotasun bat, nariz eta abantaiakin irabazi, igual besteak edu ondo jokatu eta bat. Nik nahiago zuk esan duzun bezala, ez? Partidua galdu arren eta bilek eman baldin badeu danak gerun guztia. Oila! Eta adirazita geratu bada. Nik ez beti esaten, kirolan ibilitakoa nahi, ezia loma eta butxea izan, Espaini mailan eta txapelketetara jote ginen eta.
juten nintzen beti irabaztea. Beti irabaztea. Beti irabaztea. Ez bazun irabazten, ez zanez pasartzen. Baina beti nuen irabaztea. Horrek zer egiten zidak dena ematea. Orduan, bazun irabazten beti zitzela, dena emazun. Bai. Alaxe da. Eta hoi nik uste gainean guztiz beharrezkoa dela, eta nahi Iñaki Lizasok dala erremontista atzelari bat, netzako referente modun hartu izan detena, Donezte beharra, oso jokalari ona. Ni aitzetin izaztuko, bere azkeneko 3 urtetan ja kantxan koinziditu genunean, esatez beak nola santzun, ez? Nik nire karrera profesionala azkeneko 3 urte hauetan bezala bizi izan banu, askoz gehiago disfrutatuko nun, eta igual, txapel, inkluso gehiago igual lortuko nitun, eta gutxi ere bai, baina behintzat gehiago disfrutatuko nun. Azkeneko 3 urtetan kontuatu zen, ondu zala 15 urte, horren besteko presioakin beti txapelaren bila eta irabaztia bakarrik balio izate horrekin, eta beha esan zian, endikazu, kontzentratu beste gauzetan, ez kontzentratu txapelak irabazte horretan eta zean, disfrutatu erremontian jokatzen eta gozatu itxen izanaz, eta nik uste oso inteligentia izan duzala bere aldetikan deklarazio egitea niri, ikustezulako banakala aukera momentu batzutan txapela batzuta optatzeko, eta beak adierazi nahi zian ez frustratzeko bakarrikan txapela lortze horretan, ez? Bidean ere disfrutatzeko. Aholko honak eduko dituzu. Bai. Suerte handia dakat. Komentatu dugu irabazi eta galtzearen kontu hori ondo egaman behar dara. Baina, suposatzen dut partidoan betan emozio pila bat pasako zaizkizu zure gopurtzetu. Nola kudeatzen da hori? Ni ez naiz, igual adibiderik onena hori ondo transmititzeko, baina nik asko notatzen ditut tentsioak eta nervioak asko sumatzen ditut nire gorputzean finalen aurreko egunetan, eta gainera lehenengo aldiz iritsi nintzanean Urrizan kontra 26 urten azkanean buruz-buruko finalea. Aste hortan, finala jokatu aurreko, aste hortan horren besteko tentsioa pasa nuen gaixotasun bat aktibatu zitzaidala gorputzean, Crohn gaixotasuna, eta orain horrek piko bat eukio menun estresana edo dana dalakoana eta tentsioana, eta gaixotasuna aktibatu zitzaidan, eta ja gaixotasun kroniko bat da, bizi guztiako gainean eman beharkotena, eta medikatu iten nahi zuain ondo egoteko. Medikamentua eukiko zuen. Bai, 2 hilabetetik behin medikamentu biologiko bat administratzeiate, zainetikan, zuzenian, gutxi gora bera litro erdi bateko medikamentu biologiko bat da, eta horri esker normal mantentzen naiz. Ez banuke hartuko, pixkanaka hasiko nitzake gaixo jartzen, eta geroz eta argalago, gauzak seguruna komplikatu arte. Eta momentu hortan ez nuen jakin, suposatzet medikoak esate dute berez gaixotasuna hortzegola, baina momentu batean norbaitek interruptorea eman ziola, ez? Nik interruptorea eman niola. Zemuz, egaman zenun, hori jakin zenun. Bueno, hasieran igual ez zu pentsatzen horren beste eragingo izunika, baina gero pixkanaka denboa pasatzen dihoan bezala kontuatzea ze usteun atzetikan, ez? Eta beste aspektu batzuk ezagutzen jutezea zure bizitzan zehar, eta hasieran gaixotasun kroniko bat dakazu, eta zea kontuatzen ze esan nahi duen, ez? Eta ja pasadia 6 urte, pasatzea dihoazti, diagnostikatu ziatenetik gaixotasuna, eta guain, ja 6 urte beranduago kontuatzea, motxilatxo hori hor dagola, eta badaudela gauza asko kontuan eduki berdianak egunerokotasunean, baina horren gure parte da, eta horrekin bizitzen ikasi behar dugu. Ondo egameten duzu
motxila hori, ez? Bai. Beti bezala badaude egun onak eta txarrak. Bai. Batzutan motxilakin aldapa gora zuezenean, motxila gehiago notatzea, ez? Eta gauzak aldapa bera joaztenean, motxila eukitare nola berakadan errex jutezea. Horregatik, esaneko nuke, bebezabe, kirolariak ez dea hemen munduko ordenako zea, pertsona gara, zuela zela, Hori da. eta gure gauzak edukitzez. Hori da, eta horiekin bizitzen ikasi eta hala ere ez atzera bota, ez? Aurre jartzen zaizkigun metak eta erretoak ere, igual afrontatu ditzazkegu gure arazoekin eta garbi geratu da, ez? Danen aldetikan. Urte batzuk beranduago berriz ere maila honean egoteko aukera dakat eta profesional mailan konpetitzeko eta jendeak ez du ikusten beste zer. Zein da zu helburua erremonte munduan? Nik suerte honez esan dezaket nire helburua bete detela, ez? Nire helburua izan du da beti erremontean jokatzea. Eta helburu bat zan profesional mailan jokatzea. Eta profesional mailan nire pentsamentuiko honenetan esaten duen, egunen batean estelar bat jokatu edo estelarren bat jokatu, esan dezagun atxaldeko partidarik onenean parte hartu eta igual figura batekin laguntzaile izan edo hoi izan nik burun nakan gauza bakarra, ez? Orduan ez naiz izan nola baite ambizio handia izan duen pertsona bat eta txapelen bila eta jundana. Eta gero, ja barruntzaudela, lanian segitzezu pixkanaka, gogorakazuaz, eta azkenean zu bihurtzea figura nahi gabe, eta ez dakat inolako mentalidadeik zenbat txapela nahi dituten, eta ez igualtzeit. Nik ez dut palmaresa gizendu nahi. Nik urte askoz jokatu nahi eta erremontean. Esan duzu pixka, esango dezakegu pixka jarrera pasibo bat duzula behin erremontera iritsista, ez? Berdin zaizula zer lortu edo zuko fumatzea jolasteke eta jarraitzea jolasten. Bai, nik usteet pelotarik eta baita kirolari guztik dakaula, itedeula nola baite gure izenarekiko, barrenetxea laugarrenarekiko nola baiteko ikuspuntu bat, ez? Edo pertsonaje bat sortzen deula, ez? Ta nik barrenetxea laugarrena bezala, beti demostratu nahi izan da, pelotari serio bat nahi zela, aldun guztia iteuna kantxa barrun, eta beti saiatzen dana partidua bere alde ateatzen eta babesten. Nik nahi ditut balore horiek transmititu. Balore horiek transmititzeakin, igual etorri dira gero txapelak eta etorri dianak, baino nik demostratzen jarraitu nahi detena da, barrenetxea laugarrena erremontista langile bat dela. Jarrera hori kanpotik ikustea, edo ez? Ez dakit, galdetu beharko nuke, nik uste galarretan jarraipena egiten du jendiak iritzi hori eduki dezakela niregatik eta espero dut edukitzea, baina bueno, zuk esan duzun bezala igual galdetu inberko genuke. Behin frontoiza ekikita partidu batzea bete zarezen. Zeitezu, zendazuga egon eginkizuna. Bueno, leheno nauzkan mania pila bat, juten ditzen. Pila bat. Etxean ja maleta egiten hon momentuan maletak egon behartzun beti igual eginda, forma berdinean, zapatillakola, rodillera. Bai, gero toalla, gero galtzak, gero orden milimetriko batean. Eta pixkanaka kontuatu nintzen, alimentatze baldin manun hoi, nire izakeran parte dan hoi, ez? Nola batxe kontrola eta dana nina eten bezala ematea, iritsiko nintzala ja puntu batzuta ez zala ez da kontrolatu ahal izango, ez? Orduan pixkanaka obligatu naiz nire buruai banan gauza horiek guztiak kentzea. Osea, beti ez du berdin jun behar,
De hecho, nahita aldatzea ditut gauzaztoki, ez ohitzeko beti berdina egiten, zeba bestelak egiten egiten, pentsatzen ez zaitela ondo jungo, ez? Ordu... Kostatzen zaizu. Bai. Oain ja, eskerrak aspaldi hasi nintzen lanketa hori iten, 12 urte eta gero, ja fronteia lasai juten naiz, ozein tokitan uzaitut gauzak, esan nahi dut ez da beti toki berdinean egon beharrik, eta horrek ere laguntzen du, zergatikan momentu batean ja, vamos, sartu behar nun eskubiko hankarekin, eta gero egin behar nun eta ez. Hoi danak kendu ditut, ja. Joanika, benetan flipatzen nago, ez kontatzen nago, eta kontuatzen zelako garapen pertsonala egon daiteke horren atzetik baina, eta psikologoa juntza baina ulertzen dudan zuela nada, zu jaioetako aktitudea hobetu nahi dut hau aldatuko eta hori desgabea da. Eskerrik asko. Oendik ez nahizkun, psikologoan gara, baina tokatu ba. Lehenu behan dut. Edo ez ikusiko dugu. Baina bai, nik uste lanketa pertsona horiek egin beharra daudela nik nire kasuan behintzat eta bai saiatu behar dela gauzak ere ez beti uzten edozein formata egiten baizik eta zentzu bat eukitzen danak, ez? Zer da frontoi bat zuretzat? Nik frontoietan beti berdin esatet, ja sartzen nahi zenean normalean beti arrotz sentitzen naiz pilotalekutan. Eta pilotaleku bat bakarrik da ez naizena arrotza sentitzen, barrua sartzen nahi zenean eta hori galarreta da. Eta netzako daude pilotalekuak eta daude galarreta. Orduan, asko sentitzen dut galarreta, da... Ez dakit, deskribatzeko eta jendeak ulertzeko da nola daite, futbol estadioak bezala, ez? Jendeak ze lotura egiten dituen estadio horrekin, igual anoetakin, edo atletikekoak bakoitzak bere estadioakin egiten duna, ez? Eta netzako galarreta barrua sartzen nahi zenean, ja, dia nire paretak, da nire lurra, da nire koloreak, eta dana dago, betiko tokin. Beste frontoita sartzen nahi zenean, beti, ezberdina da, eta arrotza igual batzutan sentitzen naiz. Duzu hainbeste ezagutzen. Hori da. Bai, eta igual urtero juten geha, jokatzea frontoi horretara eta hola, eta badaude gauza batzuk eta kontrolatzen dituzunak, baina eske horren beste ordu pasatzen ditugu galarreta barrun, ez? Urtean zehar egunero galarreta barrun, egunero egoten geha, orduan, da etxea sartzea bezala. Orduan, zure lagunen etxean ere komodo zaude, baina ez da zure etxea, ez? Orduan, sensazio hori ematean galarretak. Hernani bizizea? Bai, Hernani bizi naiz. Bai, oain ja bakarrikan bizi naiz, nire bikotearekin, Hernani herrian, zentroan, eta falta motatzen dut baserria, eta falta motatzen dut lasaitasuna, eta animaliak, eta inguruan eukitzea, eta egunen batean berriz gustatuko litzaidak itzultzea, baina momentuan herrian bizi naiz. Baina, egun munteatik, aparte, berauzkazu zerbait egin nado ikasitan. Bai, nik administrazioa eta finantzak ikasi nituen, gero marketing eta publizitatea, orain gure enpresan iten den lan, dala urmena promozioak, etxe bizitzak sustatzen dituen enpresa bat da, eta hor gestio lanetan ibiltzen naiz. Goize, 8 ordu lanak, beste herritarrak bezala, eta atxaldetan lana bukatu eta beti entrenatzea. Gauni lana eskapatu zera. Hoi da, pena merezizun. Negatetzen ez beti iten galdara agago bat, baina agagoa ez deitzeagatik esaten dioz esperimentala. Da, nire galdera bat asmatu zu erantzuna asmatzeko ere.
Vale, a ber, ondo itxeten. Lehen duzu bezala. Esan da. Zer lotuga egingo zezuke zuen lana administrazioa eta errepunteago esatea. Bai da galdera arraroa, eta ez zait inoiztokatu galdera hori. Galdazuna, aizimatu lasa. Bai, ez, nik uste ingo nuken lotura dela, zuk etxe bizitza bat iten dezunean, etxe bizitza bat esaten den bezala ezin da teiatutik hasi. Beti hasi behar da, basetik, eta gero dijo aurrungo solairua, eta gero dijo aurrengoa, eta gero dijo aurrengoa, eta gero dator teiatua, ez? Orduan, erremontian pixkat berdina da, ez? Basea asko landu behar da, eta basetikan hasi behar da, egunen batean txapeloi, ez? Teiatu hoi, txapel bihurtu dadin. Eta, bueno, badakigu nola iristen den horta, ez? Basetik hasi eta eskailerak mantxo, solairu, baina ezin dia bi solairu batera igo. Lehengotikan hirugarrenean ezin da zuzenean pasa, bigarrengo solairutik pasa behar da, ez? Orduan, bueno, lotura hori ingo nizuke. Jo, ze bonita. Ze musika entzuten dezu. Joder, begira, pasatzen ditut, nik esango nizuke 14 ordu esna egunean edo gehiago, eta 15 ordu dietatikan nik esango nizuke 12 musika entzuten dutela. Bai. Ona da, oso ona da. Nik guztiz beharrezkoa dakat nire bizitzan. Eta goizian jekitzen naizenean, lehenengo zaitzetena musika jartzet. Nik goizatzeka ematen diatelako, baina goizatu bezat ordenagaiua piztu eta YouTubeen musika jabe. Zuk zentzutezu? Euskal musika. Euskal musika. Nire gazoa daukat, eta da lasai, 6 hilabete pasan ezakela talde berdina. Nahi berdina pasatzen zait. Eta kritikatua geha, baina ona da. Bai. Nik uste behar dugula dena azertu instrumentu guztia nola dago naztuta, ahotsa, letra. Ni zure ekipongoa naiz. Berdin-berdina egiten dut. Nik adibidez berdina Iseo deskubritu nunean, Iseo Andodo Sound, berdina ez, baitzen duzan, 6 hilabete, urte bete, diskoai milaka buelta eman, berdina pasatu zait, taldeak menzionatzeagatik ez, Incansables Txaranga, nire oso partaide dela, berdina pasatzen zaitez nebeltzarekin, berri txarrakekin, eta azkat, eta derrepente oain dela hilabete pare bat deskubritu nun eskabidean, izena duen talde bat. Jode, badamarkit bilabete eta diskoa eman dizkiot ja, ez dut beste zer entzuten, hoi behin eta berriz eta. Ona da, musika buruz esan irazen baina, zer egiten duzu? Zuen mobalibea. COVID-aren egoeran aurretikan asko gustatzen zidan bidaiatzea. Eta batez ere Europa mailan, Europako herrialde ezberdinak ezagutzen ibili nintzen, denbora hortan inbertitu nun, eta gero aparte asko gustatzen zait eskalatzea. Eskalatzen asko disfrutatzen, zergatik da netzako ariketa bat, denbora guztiz zure burua superatu berdezuna, ez? Eta gero, lehen esan ditzuten bezala, ni kontuatu naiz krona ere zergatik etorri zaiten, ez? Nervioen gestio hori eta nervioso zauden momentun zure burua ondo gestionatzeko formatu hori edo bilatze horretan eskalatzen asko pasatzen zaitze. Gora kasua zen bezala, geroz eta gorago zaude, igual bidea geroz eta zailagoa da, eta geroz eta hotzago eduki behar dezu burua iritsi ahal izateko, ez? Orduan, gustatzen zain nire burua batzutan estuasunetan sartzea. Zerreteko nola hazi egiten gaitu, ez? Bai, alaxe da. Mila esak. Zuri.
placer bat izan da. Oso gustu ondu naiz. Gustatuko ziago musika guga ikustea. Noski bai, Agur! Ondo izan, agur.